Dracula, que bere aurpegi errepresiboa erakutsi digu, eta ozenki salatzen segitzen dugu torturaren erabilpena. Azken egun hauetan berriz ere ametsa iztoa bizi izan dugu. Bere burua gatazkatik kokatzen duen estatu frantsesak berriz ere aurpegi errepresiboa erakutsi digu. Eta hitzetan bezala bukatu da, gazte bat presondegian. Komisarregian, poliziaren esku egon ondotik, nahi alakoa fresnesen sartu dute. Hortik sei egunera Bordaleko Jadinan espetxera ere eman dute. Euskal preso politikoa diren, kideen gandik, isolatuz. Militanteak oraindik gehiago zigortzeko erabiltzen dute presoen bakartzea dientatuek. Azizkiten aintzinean, jendarteak emandako erantzuna txalotu nahi dugu. Lau arratxez, 100 pertsona mobilizatu dira nahia eta bere familiari sustengua adierazteko. Eta estatu frantsesak erabilitako bortizkeria salatzeko. Ez dira nahia eta orteren seka etorri. Ez dira Iñaki eta Inaxioren seka etorri. Ez eta horiaren seka, ez. Euskal Herriaren alde lan egiten duten militanteen bila etorri dira. Betiko asmoarekin, kriminalizazioa, bai frantses eta bai espainol gobernuentzat, euskalduna eta militantea izatea krimen bat da. Euskal gizartearen eta bereziki gazteriaren jarduera eta kontzientzia politikoaren beldur dira. Gure proiektu politikoaren konponbide demokratikoaren beldur dira. Azken operazio hauekin bi gobernuek erakutsi digute gatazkaren luzapenaren autua egin dutela. Naia, Iñaki, Inaxio, Oier askatzea nahi dugu, legedi bereziak deusetzatzea nahi dugu, atxiloketa politikoen bukaera nahi dugu, errepresioa eta jazarpenaren bukaera nahi dugu. Amnistiaren bidean euskal preso eta ieslarien eskubideak errespetatzea. Eta denen Euskal Herriatzea nahi dugu. Euskal Herriak atera bide demokratikoa nahi du. Eta lortuko du. Gora Euskal Herria askatua! Gora!